horratza bota hola, eta bultzain ja, bestien gainean jarri behar zen puntia. Punta bisek, bestien gainean. Burua zaila zen, pasazetia eta puntia eta puntia eta orduan ere irabazi. Da, klau, buru zela daukena filak, ba, altza urtzen da hori, eta batek, holan, urrintxotik, ba, bota, enbizan, filoi, da, sartu bizan, hortik, holan. Ez guekin, hola gainera, atzaparrakin. Bat denok ikini dutena, da besti lagunek ikini da bena. Danik hori azpitzik hola sartu gotzet, handazena filak, negutako, danak.